Orduan zertzara gauzak gordetzeko edo gauzak bota? Gorde gero botatzen amaitzeko, baina... Bai. Baina pena ematen du, Bai, gauza zera batzuk puntu botakie. bat, diogene txiki bat badaugat. Apurtxu bat bai, eta merezi duten gauzak. Gero jabetu naiz, azken urtean mudantza urtea izan baita. Mudantzak egiten hasita Bai, hori aitzaki hona da. Gorde ingo du zertarako bota. Hori aitzaki hona da. Gure aizpak gordetekue gauze batzuk. Gure aizpak eukitxe zauen, orain urte asko, neure beste urtea. Bai. Panpina bat jaizo barri. Haulan, eta sasoi horretan zan. Bai, ez da. Barri bitxi bat. Claro. Panpina horreri erropak endu, da gure umetako erropak. Jazten zen izioten berari? Jazten zantzagun. Amak gordetarako lakon gure txikitakoek. Gero amuman etxinon zana urte askotan. Bueno, bizida panpina hori eta neure beste urte dakoz. Da zu ikusi eta jersetxu honegaz, zego gozeu altzun hartuteko. Zure panpina, ai, zure gure lehiakidea! Bai, ez da? Ba, olako bat, neukatik. Bada pixka bat horrela... Bai. Txalo, bai. Txalo lehiakidei noski. Gure kasuen amak edo amumak egindako, Amak edo amumak egindako, Bitu nerea bebai altzun hartuteko gogoz. Zer moduz? Ajo, gatoz. Bai, eta beti, konexio hona daukagu, Bai. Nire eta baina, zer moduz? Zondo. Osondo, eltzarete egongo? Bosgarren saioa. Ja. Miluzen, leku hartuta, eroso, erraz... Lasai egiadean, Lasai egi? Asi aurretik programa tertuliak egiten, bai, platoko jaunda jabe, 2.250 euro, hori ere garrantzitsua dalako. Bale, zer egingo dugu, dirutsuarekin? Nik errenta aitorpena ordain du. Ala tokatu da? Ala tokatu da. Zorionak, txalo bero bat. Badakigu, zerdan. Momentuz ezakan daikoa, orduan gehiago beharko nuke. Ja. Zuloa tapatzeko. Badakigu, zer da hori? Zezakizun, bulegoko langileak pena aurpegi bizka batekin? Ez, baina online egin enujun nahi, bai. Etxean pasan duen notizia, bai. Beñat? Ba, udan oporretan hijoa lagun batzukin, Filipineta, plan, hasi. Eta, pues, hortan gastatu da. Horrela, plaktona begiratzera eta ez? Ez. Eguzki hartzea, buzeatzea... Bueno, buzeatu, begiratu plaktonari pixka bat, ez da? Bertako lupa eraben barko nuke. Edo esango zu, ez zaporretan nago, ez urlani nahi horre. Guau, ze ona, Bai. Bidaiaia antolatuta, Filipinetakoe? Antolatzen. Antolatzen. Hegaldiak hartuta. Bueno, orduen ja? Hoi ordaintzeko ja? Badaukagu ja. Ondo, orduen bago ez. Ba, ederto, Beñatetan erea gure veteranoak ongi etorri, sorteon, ondo pasa. Itxaso eta Mikel, Gabon. Gabon. Bueno, hirugarrenez gurean, Oida. 250 euro irabazi genituen, aurreko saioan aurrera egitearekin nahikoa, za? Bai. Denetik egin. Larri sokatik. Jakin barra dago, eskerrak ematen askotan bizitzari, bueno, gaur finalik ez, baina aurrera egin dugu. Oida. Eta ari gara etengabe aipatzen, lanbide eskolara bideratu nahi duzuela diru zati bat, beste pixka bat zuentzako izango da, ez da? Bai, lagunekin otordu bat iteko, hoi seguro. Ados, zema lagunekin? Ba, depende, Zakoa lima da, buf, eskuale guztiakin. Baina bestela, kuadriakokin, gure arten. Zoragarri. Mikel, ikusi dut, itxasoren aipatu denuen, Polonian izan azarrela zu. Bai, beka batekin lanen. Egin zen dituen bertan? Ba, da praktika batzuk bezala, bai. Lau hilabete. Lau hilabete. Mikel, zu 2 urtez kanpoan? Bai, Frantzin hori da. Frantzian? Bai, urte gustora. Bazeon Europar Batasunaren beka bat, iparralden euskera irakasteko. Begira. Eta urte bordelen euskera... Euskal Herrian esango du orduan, zeharin ez ni. Bordelen euskal urruna da, eskualerrian, eskualerrian bai. Eta gero paun. Eta hor 2 urte. Ose dira bordele be bai, Zoragarri. Gero irakurri dut, zure fitxan Mikel dio baikorra zarela oso. Beharko. Bai? Bai. Bizitzaren aurrean jarrera hori daukazuzuk. Bai, bizitzaren... Zure fitxan alakorik ez da ipatu itxaso, zer da, ezkorra zarela edo? Bai, oso baikorra, bai. Bai, Egia da Milu zen, orain arteko bidearekin eta baikorra izateko arrazoia baditugula. Gaur beste beste? Bai, noski. Animo baikote, zorteo. Gaur zakue banatu. Hoixe, bai. Gaur zakue banatu. Botereak ditu nik azken aldi zen, da gaur zakue banatu. Leire Amaiur ia banatzen duen, deia irabazten ziren. Leire horretara etorri zaretelako. Hombre, bai. Leire non guezu? Ni Lazkautarra. Eta, Amaiur zu? Ni Armintzakoa. Ta non topatu zarien? Bueno, unibertsitateen aurkezpenen juntago ginen eta, bueno, hemen bukau dugu. Zer ikasten Leire? Lehen hezkuntza. Lehen hezkuntzako gradua ikasten? Non ari gara?
Leioan. Leioan. Eta leirek dio, dirutxue irabazizkero, ba, fakultateko kafeterian inbertituko duela guztia. Hombre, ba, a ber, balin bazako handie ja, ba, motibauko gabaino. Bueno, momentu, segun erokotasunen jungo da gastatzen eta goxatzen, osake. Eta oroar, kafetegi hortan zeskatzeko ohitura duzu edo? Boka pintxo. Boka pintxo eta klasea berri. Ja, hori da pixka bat unibertsitateko ikaslearen elikadura piramidean oinarrian dagoen. Bai, kafetegiko tortilla hori, bai. Amaiur, zein tentzioarekin, zatozten biluzera? Ba, ber, ondo pasatzera eta irabazi alba dugu, ba, irabaztera. Baina lehentasuna ondo pasatzea. Bai. Ja, ari zarete ondo pasatzen? Bai. Dime, da? Ondo pasa. Neska, kongietorri. Eskerrik asko. Ondo pasa eta, zakua ere... Gaur. Ondo beteta. Gaur, geratu zuek hor, gaur. Miluzen, jokoan, gaur... Gaur! 13.050 euro! Eta Erne, publikoan azken aldiko adarrajolarik finenak ere baditugu. Eta handoa indik, aita darramaniko lagunak. Mila esker, zortzagatik. Laster gu oporretan gu ez, Filipinara ez, baina izaku gazen uramen, oporretan. Ez ez da? Ez. Joan aurretik, beste lazein bar dugu, guk aprobetxatu. Guri emon. Bueno. Ikusiko dugu. Leire Amaiur, hasi ondo pasatzen eta hasi lanean, erabakizuek zertan ari nahi duzue? Potrokumetan. Potrokumetan zuek? Bueno, behira ze ondo pasatzen ari garen ja. Potrokumeak, behira. Denok ere bagara, nola Beinatetan erea, zuntzat? Ikusi makusi triboren berbak, Itxaso eta Mikel entzat. Ba, besteak beste, Beinat, kirolzale amorratua dugula jakina. Ala nahi izan dut horiak eta kirol kontuak taulan. Dardoak, bilarra, motoziklismoa, windsurfa, patinajea, skatea, xakea eta badmintona. Demora Beinat, xakea. Zazpi. Dardoak. Bat. Bilarra. 8. Patinajea, Nerea. 5. Badmintona. Bat. Skatea, Beinat. 4. Windsurfa. 4. Motoziklismoa. 3. Xakea. 2. Dardoak. Bat. Bilarra. 8. Patinajea. 5. Badmintona. 2. Skatea. 3. Windsurfa. 4. Motoziklismoa. 3. Xakea. 7. Dardoak. Bat. Bilarra. 2. Patinajea. 5. Badmintona. 8. Skatea. Guau! Gonga beti arropatzen. Berriz ere gong zalea. Etzirudien ala ere, Ze ondo! Oso ondo, buelta banda. Gongeroa, Gongeroa pozik. gure gongeroa pozik, Krudela baita. berriz egin duelako gauza bera. Ez dugu osatu baina 7,70 puntu hau patzuek. Itxaso eta Mikel, musika zalezari, Bai. Arrokero harima badaukagu apurtxuet, ezta? Bai. Ondo. Behar da. Berritxarrak entzuten, orduren bat pasatuko zenuten. Ni gutxi, baina... Bat. Mikel, ia baliogarria dan. Berritxarrak taldaren abestietatik ateratako kontzeptuak dira. Joseus. Kontzeptuak osatu beharko ditugu, taula badator, itxaso denpora. Akorde mota, Minorra. mendekoa, zerbitzaria. Bisaia. Akorde mota, Minorra. mendekoa, zerbitzaria. Mirabea. Aurpegia, begitartea. Ozkia. Azbisaia. Akorde mota, Minorra. mendekoa, zerbitzaria. Mirabea. Aurpegia, begitartea. Bisaia. Sentipen ezatsegina. Ozkia. Ulertu, Entelegatu. desitxuratzea. Distortzioa. Toraxeko barne organoa. Erraia. Ontziaren norabide tresna. Lema. Aupa. Lema kaingurak. Ondo, diskografia ezagutzen dugu. Ezagutzen dugu diskografia. Bai, diskografia. Katedral bat ere, bai, oso ondo. Puntu, katedral bat, zuen markagailuan orain.
Bikain! Leire eta Maiur, nola izena du beraz proba honek? Fotokumeak. Oso ondo, txirritatxoren abenturak. Txirritatxo ilaski izan da bere erreserba naturalean. Zagarrotegia. Txirritatxoren konfort ere muan eta... Edo atari baten eserita. Bai. Zagarrotegia. Bai, zagarrotegia hobeto. Zagarrotegira joan da, bueltan bertso honekin, itzuli da. Terne, hauek hitzak eta oinak. Zagardotegira Etorrita. ibili oigara Pozik. kristalezko edalontzi Fina. puskatu zait ba, Erditik. baina zoritxarrez Pitzadura. hortzean Gozerik. gaurkoan ezerk ez dit Kenduko. txuletarako Gozerik. bai, bueno, bitan esan dugu, Bai, poto, ondo, ados? ondo. Ez dago debe gauda, poto egitea, lasai? Ondo, Ia? Oso, ondo! Kaixo, gara? Zazpi, hirurogeita hamar puntu, ondo. Baina, Nerea, zuek egia da, gainontzeko probetan ere imintzioak egiteko joera baduzuela. Eta? Bai. Ez ustean asmautakoan. Igual antzestu beharko dugu ez ustekoren bat. Hartu lekua. Eta Itxaso Mikel bestaldean oski. Lehenbiziko errondara. Hortxe kontzeptuak. Demora. Zapaldu, txikitu, irakurri, Zer da? konprimitu. Ez? Klipa. Grapagailua. Kantatu, opera zuzendaria. Aktorea. Bai? Borrokalaria. Ez. Aurkezlea, bukaeran eskertu, agurtu. Zer da? Zer da? Teloia. Eszenarioa. Teloia. Eszenarioa. Teloia irekitzen. Dordua? Aktorea, kantantea. Aktorea? Kanabatu? Operako kantantea. Ez da opera. Ez. Zer da? Antzerkia. Bai? Bai. Ja. Min hartu, lesionatu, gaixoa eta medikua. Ia. Hanka puskatu. Hanka utzi eta sendatu. Hanka puskatu, fisioterapeuta. Ez. Ez, sanitarioa. Medikua da. Medikua. Ebakuntza egin. Ez, hanka. Tirita jartzen. Ez abitu bai. Sendatzen. Hautsitakoa sendatzen. Norda? Medikua eta... Benda jartzen. Ez. Nori? Medikua? Guztia, medikua, belauna. Bueno, bai, ez da. Vuelta. Horre... Ez dugu mea esan. Iez egin digu kontzertuetako bat. Bai. Nereak ere interpretatu hartzen gau, oso heldua zu, baina... Medikuak umea. Mea barruko ume hori atreak. Beste guztia esan dugu. Bai, alere ondo. Bai, iaia intsumisio egon da. Bai, hortxe hon gara. Nahi genuelako, baina... Bueno. Venga, ez. Berrogeina puntu. Antzertu beto umea. Ulertu dugu ez da, agindu batzen den, Itxaso eta Mikel hartu lekua. Leire eta Maiur bestaldean. Animo ba. Bigarren erronda, demora. Etza da lo iten umea. Ez natu, jeiki berri. Bai. Oia. Oetik altxa, jeiki. Oetik jeiki. Baina, zehaztu behar dugu. Oetik jeiki, alarmakin. Goizean, gauean. Goizen, oetik jeiki. Bigarrena. Igerin, submarinismo. Ez. Aurkitu. Zer da bera? Detektibe. Pirata. Ez. Biatzailea. Gertu, Bidaiarie. Hirugarrena. Dale, umea arrantzaiten. Kometakin, kometa ega. Umea? Aitakin. Kometa egiten, aurdun. Ez? Ez, aita eta semea umetakin. Aita ez. Ama. Umea eta ama, bai. Kometakin jolazten. Ondo. Eta jeiki gara, baina gero saiatu zara. Goiz jeikitzea garren eta esposatzaile bat ere. Mikel hortxe basoan ikusi dugu ondo. Bueno. Segonda, imintziolaria ereuliekin kafeak hartzen aste honetan? Bai, ez da? Bai, ez da? Hogeina puntu! Goiz! Kutsatu egin du, ez da? Goiz jaiki umea. Zuek, imintzio gile fina zarete? Bueno,
Bueno. Segun. Ikusiko dugu hartu lekua, bainatetan ere bezaldean. Veteranoek ere lagundu, oski. Iritsi berria izan. Ja ba, demora. Etzan da. Aulki bat. Zoraiatuta. Konorte galdu. Ez. Eguzki hartzen. Eseita. Tumbona. Sofa bat, egon gela. Piknika, oso no? Bildurra. Sudurra, payasoa. It. Beldurra. Payaso beldurgarria. Payasofobia, edo. Payaso beldurgarria. Iteko payaso Nerea zesan duzu? Payasofobia. Bai. Payaso beldurra, bai. Ah, vale. Erosketa egiten eroskin. Kajeroa erosketa pasatzen. Zure erosketa pasatzen ari da... Erosketa ordaintzen. Erosketa ordaintzen supermerkatuan. Erosketako produktuak banan ordaintzen. Kaxan lan egiten duen persona, eta ordainketa egiten besteroari. Bai, ondo. Erosketa. Da bezeroak txartela dauka? Bai, noski. Txartela daukazu ez, egin nahizu ez. Mesedez. Sentimo solidarioak ez. Nik bai. Bai, Bai. Nik miluzeri bakarrik. Nik eroskin bai. Ondo. Bai, iruraina, punto. Euskari. Bai. Beroglifiko batzuk. Bainat nerea. Eta imintzio gehiago bidean, seguro. Izale. Begizek ondo, zorreztute? Bai. Lehenengoa, denbora. Hemendik ikusten da. Da. Bestera batera, venga. Durangoko azoka. Vale? Da. Dak. Venga, behien. Kenbarioa. Soa. Da soa, bira soa. Vale. Bira soa. Da, Durangoko azoka ikusten ditugu. Ba, izan leike dak plurala dalako edo bi da. Horrela irakurtzen ditugu, eta kasu honetan bi da, basoa bakenduta, barioren zeinuke imikoa. Soa, bi da, soa, bikain. Ondo. Bigarrena, denpora. Medikuak oraindik enau. Tatu, hori zer da, xixare bat. Nola esaten dugu, eroglifikoetan? Arra. Bale? Arra, tatu, arra, taturra. Bestera batera? Arretaratu. Artatu. Bai, artatu. Zer ikusten dugu tatu bat, zer ikusten dugu artatu bat. Artatua, akenduta artatu. Osondo. Oso polita tatuajea, Bai. Egiteko modukoa, bai. Jerse horren azpitik osondo geratu gatzu. Nik, alde hau, esan izun. Oku hau daugat, ilazkitak ike daude hemen. Eta hemen zuen puntuak 100! Osondo! Nik arrakaztazko daukatzu, erakusten zuen netik. Bai. Itxaso eta Mikel, eroglifikoek? Bai. Mikelia posizio hartutza, venga. Lehenengo bat, denpora. Zergatik egin didazu? Osmu... Ez. Mu bai. Bai? Atximurka. Bai. Bai. Soinuekin hasiko gara eta doministikoaren soinua eroglifikoetan atxiz. Sekenduta atxi, mu, begiak, urko. Agaitxik ordezkatu hori, urka, atximurka, osan da. Txarra da, atximurka horrela fuerte egin da. Oso mingarria, Bai, guri amak. Bai, txikitan edo orain? Bueno, orain be igual. Tarteka. Bai, gozo egin da, gozo. Bai, gozo egin da, gozo. Bueno, danan moduen. Noski ba. Ondo. Itxaso, Mikel, bigarrena denfra. Noiz elkartuko gara. Bai. A pentagraman. Bestera batera, venga. Aklabean. A. Agiltzan. A, sokan. Ez. Pentagrama ez, zer da? Klabea. Ez. Eskainera. Elkartuko gara. Kostan. A, lurrean. Zer dira? Ze irudi? A musikan. Amarretan. Marrak. Ai, amarretan, bai. Marrak. Bai. Itxutu gaitu, musika zaletasunak. Bai. Bueno, lehenengo, bai, 50 puntu, animo. Eroglifikoak, zer? Leire Maiur? Prest. Osondo. Lehenengo da, denpora. Lasterra hasiko da kantari. Atea, Ate joka. Ez. Zer beharko genuke? ate,
Moko... Zer da? Moko kalazera ziko da... Ez, ateak. Zer behar dugu? Kukua. Bai. Zer behar dugu bokadillo horrekin, nola egiten duen? Kua, eta ikusten dugu letraka daukagula, hori ez dugu behar, kua. Osan da. Azken segundoan, Bai, kostatua. Badako zi urrerik kukuek joten dauen erako? Nik egiteot bizuma kukuari. La patrikan eraman beharrean. Hemen kategoriak da. Bigarren eroglifikoa den para. Lasterkari guztiak. Harry Potter. Ja, lasterkari guztiak. Bestea Jennifer Lawrence, no? Ja, eta... Harry... Hasi irakurtzen. Harry bai. Ez, Harry... Zena lehenengoa. Bestera batera, venga. Bale, izenak behar ditugu. Metaren jauea, Mark Zuckerberg. Mark Ann Hathaway aktorea. Markan Harry. Harry Potter. Markan Harry. Lasterkariak markan. Ja, bai. Bueno, aurreko marka gobea. 50 puntuzuek ere. Eta hau bai marka iazki. Erne, Renfek bidalitako ohar batean topatu dugun zazpikia. Oharrak baitio, Donostiako linea osoa atxilotuta dagoela. Zein izan ote da delitua, azpiegituran izandako arazo baten ondorioz. Hala eraginda, ez da? Gero barkatu eragozpenak, esan dute, eragozpenak, gero jakin gazeleraz irakurrita, la línea se encuentra detenida. Alegia, ez aurrera ez atzera geldirik, baina atxilotu, atxilotu. Beitu, atxiloketan kontra nauni asko. Baina, hau idatzi duena, gau bat, kalabozoan. Gau bat, ordu batzuk. Euskaltegian gau bat. Pentsatzeko txokora. Sikiera hori. Vale. Ando bain? Venga. Joa darra, edurria. Guztiak nahi dute, no? Hartu. Aurrera. Minuseko eskua. Ondo! Ikastaro eginda. Ondo, Oso ondo, Ando bain oso ondo, Oso ondo, Txalo ero bat duei, Ondo. Ikastaro eginda datoz. Melodia eder horrek lagunduta. Ze polita izan. Bai, baina nerea, lehenbiziko eskua. Eta ze erru daukadenik. Nor bilakatu du Gangster, Adimentxuk. Bai, nabarmen, nerea alias Miren Nogales, Clara Mendizabal, Maialen Arzalluz. Miren Nogales. Ahí está. Hori... Oso gertu, ez da? Mozorru bakarrita, eizio zen. Bogala? Eta entzun? Para cantar beño eu coa pandeireta na man, a turuxa canta a min, que nos escoiten berrar, que nos escoiten berrar, que nos escoiten berrar. Non sortu zen Tantxu Geiras musika taldea? Galizian. Gusten batzen, ez ponik ez tematu. Sale? Bueno, ez. Pare bat abesti. Ados. Besarka bat. Oso ondo dau. Bokala? Zenbatu orain bai, buruz bada ere, zenbat piezeko osatzen dute ohiko domino jolasa? 11, 16, 20, 28. 28. Ondo? Mitu. Ni ona dominon. Ona? Bai. Zerraza, Bokala? I. Ba, gorde behar da. Estrategia asko kontu zei horrela badago, Jubilatu etxetan ez da bromarik, Ez bota honenak hasieran, gorde honenak. Egin behar genuke bat zuzenean hemen, Askatu egin gauze? Itz bat falta zaigu. Bueno, segi lanean. Bai. Orain ez. Gonga karrapatu gaitu. Berriz ere. Gonga bete gure aurka. Zer izonegarrez hasi. Ondo, ze taldek egin du, itxasoari begira, kantuaren bertsioa. Adimentxuk, itxasarrekia taldeak, aingura taldeak edo lemak. Lemak.
Aingura. Aingura? Ba, bai. Bokala? Bokala, o. Eta ze erru daukatenik, aukera zuek ere? Ez? Ezin txarra izan eta ondokoarekin ordaindu. Ez da? Zen da? Iba daukagu? Ah, karo. Azken erronda, bainatetan nerea. Pozik zuek? Bai, oso. Non du jatorria jogak? Kambodian, Indian, Malin edo Txinan? Indian. Atuan azabai. Ondo. Bokala? Askatuko dugu. Bai? Eta zer erru daukatnik, egun txarra izan eta ondokoarekin ordaindu. Bai, irakurri du denuntziatuta guzti, oso no, oso da, La ruleta de la suerte. Hala, oso no. Referentzia honak, komoinak. Itxasota Mikel. Eutxi. Zeuenari, bigarren eskuak dio, hortxe nuen aukera eta... Zenbateko altuera du voleiboleko sareak gizonezkoen goi mailan. Bat 52, 2 0 1, 2 43, 3 43. 2 43. Oso ondo. Ez zinatek etxarra gu, Niri bezuk voleibolen urte dazten, Uf, kontu zorro. Bokala. Entzun hit hau. Zuzenean. Itxaso Mikel. Alaitz eta Maider, maiz eta isiar, runtze edo amak. Bai. Zuk esan, ez? Bai. Alaitz eta Maider. Leire Maiur? Maiz eta isiar. Bokala. Itxaso Mikel, maite zaituztegu oraindik ere. Bai. Ze filmetako fotograma da argazkikoa? Laranja mekanikoa. Oso ondo. Pelikula. Bokala. Bokala, i. Aurrera? Eta hanka Bai? zapaldu, ez? Bai, venga, eta. Nik, bai, esmatu nuke. Behingoz dantzan hasi eta hanka zapaldu. Zapaldu. Bai, Bai, mote! Koma bineaz ondo? Barkatu Mikel horretu. Hainatu pean bila hori. Baina orain, gehiago eskertu duzu komodoina. Bai. Ondo, Mikel. Leire Maiur. Ia beste egiteko gai garen. Hau zizon eskua. Hain gustura ninduan eserita. Ondo. Gustora eserita. Nola zuen izena? Askatu Willy filmean. Willy, gorpuzu zuen horkak. Lassie, Phil, Sea Biscuit edo Keiko. Lassie. No. Phil. Keiko. Ondo. Ondo? Bokala? Ah? Eskatu nahi, Mikel? Baina alegina egin du, gustatu zait, ondo. Aurrera. Adimentxu! Bertxio batekin. Baten kanuto kalera joan Kaguaza perduta etxera joan Ama pieza de yeutxa, lotara joteko Atzera kontesta utxa bezdur nahi amatxo Ze kanturen bertxioa hau? Kanuto, Axun Klakla, Katuen Testamentua, Kukumiku. Axun Klakla. Kanuto. Egun baten Kanuto, kaleratu anzan. Alde derrego hau. Kanuto bete eukalien. Bai, ez da. Bai. Arkupetan. Ez dugu askatuko. Ba, aurrera, egingo dugu beraz. Ze akats genetikok eragotzen die pertsona batzuei hainbat kolore bereiztea. Hipermetropia, dislexia, daltonismoa edo astigmatismoa. Daltonismoa. Ondo, bokala, eskak? I. Saiatu nahi duzue? Edo aurrera? Txene. Bai? Boazen aurrera?
Entzun? Hori ez dakit. Nik bai, bai egia ez dut eitzen. Ondo. Egia da. Bai, egia, arrazoi. Trump eta. Leire Amaiur, zea markadatako da? Village People taldearen YMCA kantua. 1970. Ondo. Hau izan da, himno bat gauza bat erakusteko. Eta gero? Da gauza bat ikusgarritasun emoteko. Eta gero, kontrara? urtetezu Trumpegaz, bai ez. Azka hoiteu. Bokala nahi duzu, Bai. Bai, eta, ukeran? No? Bai. Hain guzturan indoan eserita? Geltokeira iritsi eta altxa naiz. Nahi ez. Eta altxa nahi ez. Altxa nahi ez. Hori bai. Ondo! Bai, ondo. Komodina, oso ondo. Adi danok, komodina bakoitzak berak eskuratuta. Nola ditugu markabailo zaindu zuzenaren aurretik. 200 marka komodina. Beñat Nerea, Itxaso Mikel 300 eta komodina, 280 komodina Leirek eta Amaiurrek. Zein da zuzena, gozo hasiko gara. Lehenengo rondan, Beñat Nerea, amonari deitzeko moduak dira. Amama, amandrea, amatxia, amasoa, ameba, amarra, amarauna, amainia, amasaba, amagoia, amina. Amama. Noski. Amatxia. Lesaka, beste beste. Leire Amaiur? Ameba. Hori amonari ez esan. Igual geldiri dago eta ez du gozanderik egiten, baina... Beñat Nerea? Amina. Nafarroan, bereziki? Ze berda ederra. Amoniatik Hau bai, amina. Bai. Itxaso Mikel? Amainia. Zuzen. Ederra. Beñat Nerea? Amagoia. Bai? Itxaso Mikel? Amasoa. Parraldean, erabilia. Ederra, Bai. Amandrea. Zuzena da. Azken zuzena? Komodina. Amonari komodina. Bai, ez da. Amasa da. Zondo, 150 puntu. Itxaso eta Mikelentzat paga. Zuentzat paga. Amonak emana. Zelan, Amumari? Zer? Amona. Nik amona. Ondo. Zuk? Amuma. Amuma. Bai. Itxaso Mikel, bigarren erronda. Bat formulako zirkuituen izenak dira. Hau baten bai. Imola, Zandvoort, Silverstone, Interlaken, Spa-Francorchamps, Gilles Villeneuve, Hermanos Rodríguez, Monza, Florida Bay, Hungaroring, Suzuki. Monza. Oso ezaguna. Bai? Suzuki. Hau automobilintza enpresa da. Zirkuitoa baino. Beñat Nerea? Bai. Interlaken. Eta hori Suitzako herri bat. Itxaso Mikel? Silverstone. Erresuma batuko sari nagusia. Itxaso eta Mikel, galdera bat egingo dizuet. 20 puntu bakarrik. Ez dakit eskarte egiteko moduan zauden, Mikel? Baten bat, bai. Oker bakarra dau. Osa, 20 puntu, segi? Oker bakarra dago. No, oker bakarra. 20 puntu. Osa, claro, ya. Venga, 20 puntu gaitzik arriskatu. Venga, segi. Gilles Villeneuve. Kanadako sari nagusia. Hungaroring. Hungariarra. Zandvoort. Herberetako hau. Plantatzeko baita, No, argia plantatu. Imola. Zondo. Florida. Hori xazmentu egin dugu ba. Punturik ez, baina ondo jokatuta. Ondo. Hogei ez zer. Ondo. Hogei ez zer, neu hemen. Hirugarren erronda. Seguru zarete. Leire Amaiur. Dekatloiko kirolak dira.
100 metroko lasterketa, pertika jauzia, luzera jauzia, xabalina jaurtiketa, 100 metroko lasterketa, jauzi irukoitza, arkutiroa, disko jaurtiketa, pisu jaurtiketa, igeriketa, altuera jauzia. Dekatloian, zer? Igeriketa. Ba, ez. Olimpiar jokoetan egiten da, baina dekatloiaren parte ez da. Igeriketa ez. Baina nerea. Zein. A ver... 100 metroko lasterketa. Bai, adibidez. Gozo, gainera, seguro garata. Itxaso Mikel. Nik alkotiro dago, no, txan, Bai? Altuera jauzia. Bada. Jauzi irukoitza. Atletismoko proba da, baina ez da dekatloian egiten. Itxaso Mikel. Xabalina jaurtiketa. Luzera jauzia. Planto edo baieren arte. Akal. Bai, total. Bai, nezu, pues... Segitu nezu. Venga, luzera jauzia. Luzera jauzia. No? 100 metroko lasterketa. Zuzen. Arko tiro. Bau ez. Armatillo pun. Bai. Marka bioetara goaz. Oso ondo ganok. 110 puntu. Beñat eta nerea 150 bat Itxaso eta Mikel. Leira Maiur 280. Leira Maiur azken hau ez da, gure proba izan, ez? Mania hartu dio, ja. Bai, probari aseratik eta... X, kruzirra. Proba honi bai, baina saioari ez, ezta? Ez, saioari ez. Gustora aritu zarete? Bai, parratzu ditugu. Bai, izan da bide laburtxoa, eta gero ordaintzeko proiektu batzuk eta bagenituen, baina... Ja, baina, bueno. Beste bide batzuk topatuko dituzue. Ez, bai, bai. Ala beharko du? Beharko, bai. Animo bigote mila esker, musita! Zaharrak berri niluzen. Orain arteko veteranoenek aurrera egita lortu baitute. Beñatak eta nereak batetik. Ondo? Ondo? Oiza. Bikain. Itxaso Mikel? Arrasongi. Arrasongi. Gaur puntu gehiagorekin. Gainera, alegia erantzuten lehenak izango dira, Beñat eta nerea. Hartu lekua, eta guazen sokatirera. Denbora. Estatu Batuetako ze estatutan dago 51 area deiturikoa? Arizona. Nevadan dago. Gasteizko zein jaietan entzungo dugu tuntuna eta trompeta soinua? San Prudencio. Boi. Jatorriz, ze talderena da Forever Young abesti ezaguna? Alphaville. Bikain. Ze koloregatik da ezaguna Istanbulgo Sultan Ahmed Meskita? Urdina. Urdina. Ze kiroletan aritzen da Mikel Jauregizar? Bizikleta? Futbolean. Zenbat errege kopa irabazi ditu atletikek? 3. 24. Norri izan zen 2024an Spotifyn gehien entzuntzen artista? Bad Bunny. Taylor Swift. Zenba da? 12 bider 12. 194. Boi. Eta ze urtarotan izan ohi da Frantziako turra? Udan. Zenbat urtero antolatzen da Veneziako Bienalea? 5 urtero. 2. Zein taldetako abeslaria da Alex Turner? The Clash. Arctic Monkeys. Zein da Macedoniako hiriburua? Ljubljana. Skopje da. Zenbat kilometro ditu hiru handiak mendilazta? Itxaso Mikel Bapena, oso programa honak egiten ez eretelako. Bai. Eta dirutxue beharko genukelako bai, proiektu ederrekin gatoz. Bueno, zer, Itxaso, sartu zera. Bai, eske banekin, osea, kapitala bakizkit. Bai. Presak. Bai, sokatirerako Mikel entrenamentu txiki bat. Urrengorako. Bai. Hau pazuek, Segi hortan, hau egote. Berriz ere, finalean gira ba, Beñatzetan nerea, hainbat imintzio eta gero, ondo. 2.450 euro, batek Filipinetara bideratuko ditu, besteak... Ogasunera. Ogasunera, egia da. Bidaiak ere bada hortikan, finantziatzeko. Lehenbiziko bidaia Ogasunera, eta hortik aurrerakoak finantzatzeko gaurko zakua. Miluzen jokoan, 13.050 euro! Ondo!
Eta bidaia egingo nuke Parisera, Andoaingo lagun jatorra hobekin. Ikasi daion, Oto pasa! Etxeko deialdi egin geurekin bat egiteko, eta aplikazioaren bidez guztio konektatuko gara. Museo sale, bainat, Nerea? Bueno, museo sale? Museo. Museo. Museo baino gehiago bai. Ez ulertu du museo. Museo ulertu dut. Bai. Museoaren museo. Zuk museu egiten zu. Bai, bainatek ere bai. Nik nahi bai, baina hendik anezak nik erakutsiko dizut. Titulu naiz, bai. Benetan. Ondo? Open Water titulua. Ondo. Ateratzeko dauzkazu, hau eta gidabaimena bainat. Buf, bai ben asko. Pixkanaka. Nik museutako titulu ebe, bai. Bai, ez da. Bai. Museoetan buzeatu zalea zarazu. Ederra da, gauza ederra da. Bainat Nerea mundutik bueltan ibiliko gara. Sorte hon. Eskerrik asko. Artea erakusgai duten espazio, galeria edo museoak dira denbora. Uffizi galeria. Bai. Metropolitan. Bai. Nemo. Bai. Ez. Yad Vashem. Ez. Hermitage. Malba. Buf, ez dakit, ez. Soumaya. Ez. Momofuku Ando. Ez. Basa. Bai, venga, bat. Ez, venga, bai. Estraje. Inotxin Institutoa. Bai. Pompidou Zentroa. Bai. Egia esatu egingo dugu. Biakatz bakarrik. Ai, amatxo maitea. Ba, a ver, hau ezak eguztegu. Beste guztiak bai. Jartzen dugu bat, jartzen dugu bat. Bueno, vale. Vale, zein. Momofuku Ando. Laura, eta bi horiek daude ondo. Perfecto. Vale. Eta zan, injotin, ez? Injotin zan. Vale. Orduan bi pasarretu gonea. Bai. Vale. Nemo zer hasi sonatzen pilo? Ja, ez dakit. Jartzen dugu, eski, a ver, Nemo... Baino, arte museoa? Ez dakit, igual arrainak, baina ez dakit pelikula bat, eta? Na, Nemo ez. Yad Vashem? Venga, jartzen ditugu bi. Eta Malba. Bai ez datu. Biakatz. Orduan bat ondo dago. Vale. Ba, nik uste Yad Vashem baietz. Ez dakit egia ez dakit. Kentzen dugu Malba. Vale. Soumaya no Nemo. Zumaya. O bas. Jartzen dugu Zumaya. Venga, Zumaya. Ai, ez! Zumaya. Venga. Eta hola xe. Bueno. Ez que ez dakigunez, Bai. hola nutziko dut. Nemo nahi pixo, cepillo bat, Ez que igual gehiago ontzia, godako zerbait. Ja. Ba, ez dakit, igual nahi. Denpora, bainatetan ere aurrezko galdera. Zerrendari begiratu eta, jakin nahi duguna da, hauetatik, bisitatuenak diren biak denpora. Vale, Metropolitan, nik usten dut. Eta Uffizi. Oidalako Lamet. Eta Hermitage edo Uffizi, Uf. Nik Uffizi esango nuke. Uffizi, venga, Uffizi. Bai. Ez que Hermitage da San Petersburgo. Ja, bai. Zemos? Bueno, zalantzaki. Zagit. Jolasten, Bai. Nemo, ez ezko ere muan. Osa, orduan ez da. Bai, orduan ez da. Intrigak entzeko izan. Eta zerrela zan Nemo orduan. Itxasontzi itxurako Amsterdamgo Bostolairuko Zientzia Museoa da. Zientzia Museoa. Praktona eta bainat. Metropolitan non? Nueva Yorken, ez? Bai? Manhattango arte museoa bai. Mundu osoko 2 milioi artelanetik gora ditu. Met Gala, eta jarraitzen dugu. Eskilaretan gora. Claro. Pompidou Zentroa non kokatuko genuke? Parisen. Bai? Bai. Eta Louvre eta Orsairekin batera, bai hiriko museo sonatuena. Zederra. Arte modernoetan garaikidea. Bai, baina baditu artea erakusteko lekuak eta. Zer leku politxean? Inotxi Institutoa. Ondo dagoela dakigu aldatu dugulako. Bai, baina zake guztara. Ba, Minas Geraisen, Brasilen dago, eta Brasilgo arte garaikidea erakusten du, Aire Zabaleko museoa.
Momofuku Ando. Hau ere aldatu dugu. Ezezko eremuan zuzena da. Ramena gustoko duzu, Nik ez. Ba, ramenari eskenitako museoa da. Osakan dago, baina. Ze ona, oso ona. Buf! Batematak esango du, hori ez alda artea, ez da? Bueno. Mi. Uffizi galeria, non? Florentzia. Bai. Buah, zederra. Bai. Bai? Bai, Frantziako museoa. Medici, familiarekin lotura duena. Hermitage. San Petersburgo, ez? Bai? Noski. Hiriko neguko jauregian dago, bai. Hermitaseko obra guztiak ikusten hasten mazara, ez dakiz bat urte behar zuzen. Bai, dena ikusteko. Holan hasten zen, antzeslan bat, Federico Lupi egon zen Donosti. Eta holan hasten zen, 20 piko urte behar zuz. Danak ikusten hasten mazaren, zoragarria. Basazezkoan zuzena da? Estokolmen dago, eta 17. mendeko basa gerraontzia du bisitagai, gerraontzia da. Soumaia bai? Mexiko hirian dagoen museoa, Carlos Slim, aberatsaren arte bilduma. Zer? Edo zer edo bi? Oso urduri. Yad Vashem. Bai? Hausten egin beharreko aldaketa. Yad Vashem holokaustoaren biktimen oroigarria den gunea baita, eta Malba berriz bai Buenos Airesko arte museoa. Bainat nerea bikain final osona. Ondo. Ikusi dugu, zauek ikusten gozatu dugu. Laurenta berrogeita marrebro. Ia 1000 euro irabazten ditugun, banatu guk, kasu honetan urrezko galderi esker. Galdetu dugu, aurretik bizitatuenak zeintzuk diren. Metropolitan, New York, zema jende da bilandik, bai? Eta munduko 5 museo bisitatuenen artean dago gainera. Gero entzuten gabiltz, belarria jarrita, bainat nerea, zuen aukerak. Ufitzia eta Hermitage. Bien artean. Printzipioz. Zalantza? Bai. Pompidu beste baina. Ba... Kasu honetan, lehen kendu dugulako apurtzuet itxarote hori, kasu honetan itxarotea jartzearren, bai. Bietako bat bada. Joder, mira, eski mesedez, eski... Ez dozatu momentua. Edo bat, edo beste, edo Uffizi, edo Hermitage. Zuen ustez? Uffizi bada, bainat eta nerea. 1000 euro? Banatuko ditugu. Zuek ikusi nahi zuien 1000 euro ia banatzen ditugun edo ez? Bai. Bainat, nerea, bada. Lastima! Baina berriz ere azkuntekin ikutu dugu urrezko gaudera. Bainat eta nerea, 2009 euro irabazita. Artista handia zarete, segi hortan! Nerea, egin salto, minuta